eguzkitik babesteko larruazala babestetik hasi beharko genuke. Hori erakustera dator gaur farmazialaria, eguzkitako kremak eta horien ezaugarriak azalduko dizkigu. Gurekin da Izaro Oiarbide. Opa, Izaro. Arratsaldeon. Ongi etorri. Izaro, lehendabiziko kontua izango da norberaren larruazala nolakoa den jakitea, ezta? Bai, fototipo ezberdina dazkagu, batetik zeira. Bata izango zen melanenerik sortzen ez duen azal hori, albino hori, eta zeia izango zen beltza, arrasa beltza. Tartean, ikuste duzu dazkagula. Orduan, melanozitoak dauzkagu, zelulak dazkagu melanina sortzen dutenak, baino kantitate ezberdina sortzen dute. Melanina kantitate ezberdina sortzen dute, eta horren arabera, fototipoak. Beraz horrek esan nahi du, gure azalaren arabera, eguzkiaren eraginare desberdina izango dela, ez da? Hori da, kaltea handiagoa ero txikioa izan daiteke. Baina, jakin behar dugu baita, beltzak eta beltzaranek ere arriskua daukatela, minbizia arriskua daukatela, pentsatzen dugu ezetz, baina bai. Minbizia esan duzu, melanoma hitza askotan entzuten da? Hori zer da, minbizia, azaleko minbizia mota bat? Hori da, azaleko minbizi mota bat da. Badaude melanomaz aparte beste minbizi batzuk, baina arriskutsuena da eta kaltegarriena, bai. Bai, oso urrutira joan gabe askotan entzuten den esaldi bat da, ze moreno politia daukazun edo oso moreno zaude, eta hori oso gauza ona bezala hartzen da, zer esan horri buruz? Zai xamarra da, ze moreno hori da gure azalaren erantzun bat, eguzkiaren kaltearen kontra, aterki bat bezala. Eguzkiak, izpiak gure azalean jotzen dutenean, sakondu ez dezaten eta zeluletan kalte egin ez dezaten, gure gorputzak melanozitoetan melanina sortzen du. Orduan, gero eta melanina gehiago, nahi du esan, gero eta kalte gehiago jaso duguzla eguzkiaren aldetikan. Babesa da, baino kalte baten aurrean. Horrek esan nahi du, eta ustut zure hitzak direla, ez dagoela moreno sanorik? Hori, pixkatxo batez, egia da, guapoago gaudela danok, ez? Moreno egon da, ero behintzat hori iruditzen zaigu. Baina kontutan esan behar dugu dela, azalaren babes bat, eraso baten aurka, orduan, oso moreno balima gaude, eguzki asko hartu degulako izan da. Kasu gehienetan, fototipoak hitz egin degulen, batzuk errezago hartze dutela eta beste batzuk ez, baina orokorrean, gero eta beltzaranago, gero eta eguzki gehiago hartu dugu. Ezinezkoa da beltzarantzea kaltetu gabe? Bueno, zai xamarra, badaude produktu batzuk, gero eta produktu gehiago daude merkatuan, pixkat melanozitoak gehiago estimulatzen dituztenak eguzki berdinaren aurrean. Baina, orokorrean beti esateko, ez. Horrek esan nahi du, beltzarantzeko orokorrean gizarte honetan dagoen grina ez dela oso? Ez da oso sanua, ez, bat ere, ez da bape sanua. Bai, gustatzen zaigu, eta batzutan lan egin behar dugu baita ere, eguzkitan, eguzkitako babesa oso garrantzitsua da, ez bakarrik eguzki hartzeko, baizik eta ezin degunean ere horrengatik babesteko, baina orokorrean ez da oso osasungarria eguzkitan egotea. Eta askotan ikusten ditugunean gorputz biluziak, demagun ipurtaldea txuri-txuria eta bizkarra edo aurpegia belbeltza, hor ikusten dira diferentziak, ez da? Non dagoen kalkata? Argi ikusten da, ez? Hartu gendu amama xar bat eta ikusten badiogu aurpegia nola duen simurtuta eta orban ez beteta, eta ikusiko bagenio ipur masaila txuri-txuri eta garbi-garbi, hor ikusiko genduke batez ere azalaren zahartzaroan, zahartzean daukan efektua eguzkiak. Kontua da beraz eta mezua da kontu zibili behar dugula, eguzkiarekin. Bai, guztiz. Krema batzuk ekarri dizkiguzu? Bai. Krema desberdinak? Eta gehiago daude, Bai, guazen aurrera. Guazen ba. Ia ba. Hemen txamaia, zaten guazen. Komeni zaizuta. Bai, den hori etorriko zaigu ondo. A ber, nu jarriko gara, hemen aurrian, atzian, hemen txen. Ea ba, Amaia, jarri zu erdian agian edo... Hemen jarri. Ni jarriko naiz? Bai, jarri zu. Venga. Ederki, ekarri ditut bost, baina daude 1000 aukera, Bera, lehengoa da,
esan dizudalen bezala, nola melanina estimulatzen duen eguzkitako babes bat, bale? Honek dauka promelanina sustantzia bat, eta orduan, bueno, eguzki kantitate berdinarekin, pixkat gehiago morenatzen gera. Hanketan eta batzutan esaten dugunean, ez digula... Olio traza dauka nolakoa? Dauka pixkat traza, pixkat olio traza. Nastu egin behar izaten da, eta... Eta gero hau da esprai gisa. Eta esprai gisa da. Batez ere gorputzean emateko dago pentsatu. Eta espraia, zuk adibidez nahiago duzu espraia, ala nahiago duzu likidoa? Nik nahiago de likidoa, askoz ere gehiago kontrolatzen dalako ematen dan kantitatea, baina egia da, oso erosua dela. Formatu hau eta asko eskatzen duela jenteak erosotasunagatik. Baina... Usai oso goxo hau, krema hori beti hobe xamarra izaten da. Garai batean izaten ziren horrela, ez dakita, zenario, estilokoak, olioak, ez, erabat belbiltza jartzen zitzaizuna. Zukatela bosteko faktore bat, elola. Bosteko faktore bat. Bai. Hori gandetu behar nizun baita ere, zeren horre bosta aipatu duzu, honek 30 tamarra dauka, baina beste danak, bai, 50 daukate. Zer esan nahi du zehazki zenbaki horrek? Bueno, zenbaki hori hola errez esplikatzeko biderkatzaile bada. Honek egiten diguna da, pentsatzen dugu, guk aguantatzen badugu erregabe 10 minutu eguzkitan, biderkatuko dugu faktorearen gatik. Bider 50, bider 50. Eta hori da minutuak, zenbat minutuak? Zenbat minutu egon gaitezken erregabe eguzkitan. Bider 50, bueno. Ados. Bueno, gertatzen dana da, askotan uretara joten gerala, bainatzen gerala, arropa jasten degula, etxean ematen dugu, ondartzan irristatzen gerala, jolasten gaudela, eta orduan, bi ordutik behin, errepikatu beharko genduke, naizta faktorea 50 izan, Ondo, badagomen beste bat, ez da? Kasu honetan 50-koa da. Hau 50 da, baina ekarri dut filtro fisikoa daukalako. Zer esan nahi du horrek? Bueno, eta horrek lagutze dugu pixkat esplikatzeko zer diren filtroak. Daude filtro klase ezberdinak, baina batez ere bi taldetan daude banatuta, kimikoak eta fisikoak. Kimikoak azalak absorbitzen ditu eta reakzio kimikoa sortzen dute azalazpian eta horregatik babesten gaituzte. Eta fisikoak, baitzak esaten duen bezala, eskudo bat bezala funtzionatzen dute. Orduan, lagatzen digute normalian azala txuri xamarrago, baino bentaja da ez dagoela reakzio kimikorik. Orduan, ume oso txikientzat, azala oraindik heldutu gabe daukanentzat, edo oso alergikontzat. Ze umeak oso txikia direnean, bereziki orduan babestu behar ditugu, ez da? Hor 2 urte arteko tarte hori. Oso garrantzitsua da etapa hori, ze eguzkiak memoria dauka, eta etorkizun baterako kalte hori beti agertuko da noizbait. Ezkik pilatzen juten da. Lehenengo 2 urteetan gainera azal hori heldutu gabe egon da, gehiago hendik. Nik uste dut ez, umetan gaina alertan egoten garela, ez? Lehenengo 2 urte betan gero nik uste dut ez, kontzientzia pixka bat ez ala usatu egiten zaigula. Gero joaten dira, desagertzen dira, ez dakizun onda biltzan, eta badakizu kremari gabe daudela badakizu, eta sufritzen egoten tera, baina ez dakizun onda. Baina ez dakizun onda, hori egia da. Urrengo txikitxo hau? Bale, hoi ikusten duzu ez tamaino txiki daukan, arpegirako pentsatuta dago, 50 bada oso testura fin-finarekin gero eta testura finagoak daude, esentitzeko pegote sensazio hori arpegian, eta honek kolore pixkat sortzen du. Horregatik ekarri dut. Xelebre xamarra da. Beraz, belztu egiten du azala pixka bat? Bai, makillaje pixkat bezala dauka, eta horrek laguntzen digu, oso txuri juten genean ondartzara, kolore pixkat emateko. Ero, makillaje funtzio hori dauka baita ere, egunero makillatu beharrean, aurretikan krema eman eta gainetik makillajea jarri beharrean, bi pauso baten. Aurpegikoa da 50, aurpegian beti 50? Ni jarriko nuke beti 50 aurpegian dudagabe, bai, neguan baita, Eta kasu honetan, hau, zein da? Bueno, hau da, nahi nun adierazi, azal kondizio danetarako daudela gaur egun babesak. Hau adibidez dago pentsatuta azala topikoentzat. Azala topikoak dira oso atal zikuak, askuraskokin, infektatzen dira, eta honekin goluke babestu eta tratatu. Baina, dauzkagu baita agneantzat, ero rosazeantzat, gaur egun azal kondiziotan entzako badaukagu babesa eta tratamentua. Eta txikitxo hau? Eta azken hau estik bat da. Eta estik hau zer da, Espainetarako? Espainetarako ez. Normalean erabiltzen da orbantxotarako, zauri txikitan emateko, ze normalean pigmentatzen dira gehiago. Orduan, zauritxo horiek, gero marka gelditzen zaigu, ez baditugu ondo babesten. Azal hori berria da, eta pigmentatzen da gehiagi. Ero, ez dakit orbantxoak esateratzeko, arpegian puntutxu baten, ero...
Eta oso komodoa da, ze poltsikoan kabitzen da. Bai, Espainiak esan duzu Maialen, eta Espainietan egia da eguzkitan askotan ateratzen direla granoak edo eragiten ditu eguzkiak, ez? Badaude babesgarri egokiak, gaur egun oso babesgarri onak direnak. Danetik dago, Espainietarako ere badaude babesgarriak 50 batekin. Herpesak eta horrelako kalteak ekiditeko. Esan dezakegu gaur egun kremak geroz eta babes gehiago dutela eta geroz eta hobeak direla? Bai. Teknologia hobetzen dijoan hainean, tekstura oso onak lortzen ditugu eta gainera sustantzia gehiago sartzen dizkiegu. Adibidez, ia guzti hauek, ez dakit, igual behar bada denek antioxidanteak dauzkate baita. Kasu honetan ikusi dugu filtroan kapsulatua zegoela, alergiak gutxitzeko. Beti daukate beste sustantziaren bat, beti daude hobetzen, egia da gero eta hobeak direla. Gutxi gora bera denbora, esan duzu ez, 50 horiek esan nahi dutela denbora, baina badago arau orokor bat X denbora egon gaitezke eguzkia hartzen, ez da erraza izango arau orokor bat ezartzea, baina... Ez dago orokorrik, batez ere esan degunagatik, fototiporen arabera, aguantatuko genduke gehiago ero gutxiago, baina bai dago gauza orokor bat esaten dena dela 2 ordutik behin, krema errepikatu behar degula. Berdin da, zehazal fototipo daukagun. 2 ordutik behin gutxienez, eta baino bat hartuta gero, beti baita. Eta iraungitze datarik badute, hau da, lehengo urtean erosi nuen kremak balio du aurten? Zabalduta baldin badago, ez. Ados, zabalduta baldin badago, ez. Zabalduta baldin badago, ez. Ez badugu zabaldu? Ez badugu zabaldu, bai. Orduan, bai, horren begiratuko genduke ze fetxa daukan, eta fetxa hortan arte ondo legoke. Baina normalean beti sobratzen zaizkigu urte batetik bestera. Mina ematen du, kremaiek botatzeak, Benetan. Baina faktorea galtzen dute. Bai, eguzki faktorea galtzen dute, eta batzutan kaltetzen dira baita, ez da komenigarria berrera biltzen. Fondo. Oso, izaragarri. Amaia, aukera badaukagu. Aitzakiarik ez daukagu orain kremerik ez emateko. Ez ondo. Bai, Amaia, ez daukazu. Eta esan duzu, uretara joan ondoren berriz eman, ez da? Beraz, uretan galdu egiten du. Galdu egiten dugu, bai, naiz eta waterproof, ero water resistant izan, eta naiz eta jarri bainu aguantatzen duela 20 minutu. Berriz eman. Berriro eman, hobeto. Izaro, orokorrean zaintzen dugu azala, zer iruditzen zaizu? Ez dugu zaintzen nahi. Baina, egia da, gero eta gehiago zaintzen dugula, gero eta kultura gehiago dagoela azala zaintzekoa. Baina, guaindikan asko gelditzen zaigu, Ondo.